Probabilitatea. Probabilitateak zerbait gertatuko den ala ez, eta gertatzeko zenbat aukera dagoen adierazten digu. Ausazkoak diren gertakizunak azaltzeko erabiltzen da. Esaterako, txanpon hau airera jaurtitzen badut, erortzean gurutzea edo arpegia ateratzeko zenbat aukera dagoen adierazten digu. Kasu honetan, aukera edo probabilitatea bera da. Gurutzea edo arpegia ateratzekoa. Dada hau jartiko banu, bat ateratzea posible da. Bai, gerta liteke. Baina 7 ateratzea ezinezkoa da. Erruleta honetan 5 zenbakia ateratzea gerta liteke. Posible da. 11 ateratzea aldiz ezinezkoa. Eta zein aukera dago zenbaki bikoitia ateratzeko? Kasu honetan, zenbaki bikoitiak 2, 4, 6, 8 eta 10 direnez, gure probabilitatea 10-etik 5-ekoa da. Eta zer da probablegoa? Zenbaki bakoitia ala bikoitia ateratzea? Kasu honetan, zenbaki bakoitiak naiz bikoitiak 5 dira. Beraz, aukera eta probabilitatea berdina da. Eta ze probabilitate edo aukera du ateratzen den zenbakiak 3 baino handiagoa izateko? Gertatzeko aukera handia da. 10-etik 7-ekoa.